ikusten dan de repente, ikusten dan de repente. Ni gustora nago eta zu esen modu zaudete, zu esen modu zaudete, ara hemen hainbat jente. Gabon den hori anekdota bat kontatu nahi nuke araiz. Zintzarririk ez daukat baina nahiko idikozkorra nahi. Ez enaiz potxin nik artelera, egin da gero sartu nintzen, baina egon lasai konturatuko zerate eta nor naizen. Jubilatutako irizarra, bizezen eta txala, putzu zulon kopla entzieroa, asdadia berehala. Ia izan bar naizen zu baino hobea, jarraitzen ari bai naiz aitaren bidea. Tralailai, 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 jarraitzen ari bai naiz aitaren bidea. Bertsolari asmotan baldin bazerazu, aitarena utzi eta zurea entzazu. Larai, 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 larai. Aitarena utzi eta zurea egintzazu. Eman didazun arrazoia zan, hain zarra eta mardula. Iruditzen zan gerra igaundina, gaur hemen badukagula. Ez dakit hurbildu alko garen jendean gana nahikoa, ni 90ko jentea eta zurroke radikalekoa. Zerrenda ona egin dezu, hori badakit. Zerrenda ona egin dezu, hori badakit. Azkenan sinisten dut, guapoana ez dakit. Azkenan sinisten dut, guapoana ez dakit. Bedezu gazte txisposo eta berria, bedezu gazte txisposo eta berria, jakin zarautzen lortu nu lehen zintzaria, jakin zarautzen lortu nu lehen zintzaria. Ez dakit bertxotarako zer den jakitea, ez dakit bertxotarako zer jakitea, behar degunako platan ondo egitea, behar degunako platan ondo egitea. Ia zeo zer egiten degun, gure bertxota histori, alperrik ez detor gaindu eta peajian bizerori. Tatxo hori lotzeko, zer neukan bakezkatzeko, orain prenda bat gutxiago, dugu elkarri kentzeko, dugu elkarri kentzeko, zer laukat balotxatzeko. Lotzak badu nire antza, ez zait gustatu desmartza, bera da orduen orratza, ni minutuen orratza, ni minutuen orratza, ez zait gustatu desmartza.
hazi, tralailai, tralailai, ze bestela pertsona ezin zaigu hazi. Pertsonak betidera ikasten joaten, nik hemen ikasi nun barazkiak jaten.